zen miraririk gertatu, tximeleta ezen sendatu. Hirugarrenez abiatu ziren laguntza bila. Han inguruan, mekanikari batzuk ikusi zituen txirrinda bat konpontzen. Kalean zehar abiatu zen, bide luze aurretik zuela eta musikari batzuk ikusi zituen kalean eskatzen.
lortu piezak elkartzea. Handi gutxira, bide hartzean La Rosa bat ikusi zuen. La Rosa horrela mintzatu zitzaion jostailugiari. Goimen ikusten zaizu, zu baduzu arazoren bat. Konponbidea aurkitu nahi baldin baduzu, entzun niri. Jostailugileak ez zuen ulertu La Rosaren mezua. Hala ere, bueltaka eta bueltaka zebilzkion buruan hitz horiek. Jostailugilea triste zegoen, etxita. Ez zion zentzurik aurkitzen bizitzari. Behin eta berriro saiatu zen, tximeleta konpontzen, baina alferrik. Une horretan, tximeleta besoetan hartu eta besarkatu egin zuen. Negarrez hasi zen, eta malkoek tximeleta zipristindu zuten. Orduan argi bat piztu zen guztia argiztatzen zuena. Sendatu egin zen tximeleta. Hegalan mugitzen hasi eta dantza egin zen jostailugilearen inguruan. Inoiz baina koloretsuago. Ordurantxe jabetu zen gure jostailugilea. Maitasunaren indarra edozer lor dezakela, baita ezinezkoa dirudiena ere. Etxera itzuli zenean, jostailugilea eta tximeleta kutxuna. Aurrerantzean elkarrekin biziko ziren pozik bizi ere.
Bueno, orain aurkeztuko dizuegu pertsonajeak. Txalo bero bat paiazoentzat. Aritz, Beñat, Josu, Iker, Jon, Iraitz eta Imanol. Zorginak,